Gaurko ekitaldia izan da, Piliren omenez idatzitako liburuaren aurkezpena. Liburu hau sortu zen, ideia sortu zen, komentau zauenean, ikusi gauenean, bere jubilatzeko adina heltzen zoiala, berak guri erakutsitakoaren hildotik opariren bat emoteko asmoakin. Pentsatzen hasi ginenean, esan gaun, egin behar dugu zerbait ezberdina, Pilik bere ibilbide akademikoan eta ibilbide profesionalean eduki dituen harremanak lotzeko modukua eta apur bat, inpronta itxiko dagoena, ezta? Liburua da eleaniztasunaren bueltako liburu bat, bereziki irakasleen hautemateak eta praktikak eta erronkak identifikatzeko saiakera bada. Orduan, Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileak hartu daue parte, Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko hainbat ikerlarik bebai, eta gero Kataluniako hainbat lagun eduki ditugu bebai tartean, Alemaniako beste hainbat eta Erresuma Batuko beste ikerlari, goi mailako ikerlari batzuk. Izan da benetan oso hunkigarria izan da. Batetik sorpresa handia, ezta? Espero ez nuena, eta gero beste aldetik ere, ikusirik eurak egindako lana, liburu bat nazioarteko maila, gogua dauka benetan irakurtzeko eta eskertzen dizuet benetan egindako ahaleginak eta fruituak. Oso espero ez nuena eta oso hunkigarria, polita benetan.